gu ere ahobizi izango gara. Anima zaitezte. Nik ere Euskaraldian ahobizi gisa parte hartuko dut. Anima zaitezte, handoainen ere Euskaraz bizi nahi dugu eta. Gu ahobizi gara. Kaixo, Alberto nauzu eta gonbidatzen zaitut Euskaraldi hau ospatzera eta bizitzera. Horretarako nahi duzun rola har dezakezu. Beti bezala, belarri prest edo ahobizi izan zaitezke. Ni adibidez belarri prest izango naiz. Horrekin nire euskaraz komunikatzeko gaitasuna eta nire bizi giroa azalduko dut. Kaixo, nik alazne ahobizi gisa parte hartuko dut. Animatu eta emantzuk ere izena. Aupa Euskaraldia!